Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon itzuli gara Tolosako estudioetara, gure laborategira, hementxe prest dagoeneko astelehen ilun honi aurre egiteko. Etxetik irtetean kalera azaltzen naiz. Ez dago gauza handirik, astelena da gaur, abesten zuen egan taldeak, eta gu mito hori apurtzera gatoz. Pasaren astean ekin genion denboraldi berriari, baina sorpresa gehienak aste honetan iritsiko dira. Ez dago gauza handirik astelena da gaur, bakarrik egongo naiz. Gauean nabil, otxoiban naiz, gauean nabil, eko lasai. Goizeko 3 dira, baina sorpresekin hasi aurretik ospakizunei heldu behar diegu. Amaitu da Donostiako zinemaldia eta garaileak zoriondu nahi ditugu. Zapore gozoko zinemaldia izan da. Mikel Gurriaren Suro filmak nazioarteko kritikarien Fripesti saria, Euskal Gidoigileen Elkartearen saria eta Euskal Zinemaren Irizar saria jaso zituen. Zuzendari donostiarraren lehen film luzea da Suro. Hori da hori hasiera. Zorionak Mikel. Tartitxo bat lapurtuko diogu, nola ospatu duen galdetzeko. Kexu zara, negar zara, hoi bihotz. Zaitain zamen helian, abens grauens flamendez. Munduko errege dela sentituko du ziurrenik Mikelek. Eta bera errege bada zalantzari gabe erregina Laura Moranda. Los Reyes del Mundo lanak jaso zuen film honenaren urrezko maskorra. Eta ezin ahaztu, a los libros y a las mujeres kanto Maria Elortzaren dokumentalak Irizar sariko epaimaiaren aipamen berezia jaso zuela, baita Gazteriaren TCM saria ere. Zorionak, Maria. Ez da harritzekoa, liburuak eta emakumeak. Baldago zerbait ederragorik. Young when I first saw you, I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. See the lights, see the Festa handi izan zen larun batekoa, badakigu klausura ekitaldiaren ostean, parranda itzela egin dutela aktore, zuzendari, musikari, ekoizle eta prentsa arduradunek. Eta hala ere, larun batekoak ez omen zuen ostiraleko juerga gainditu. Fermin Muguruza kantulatutakoa historiko izan zen. Pentsatze hutsarekin ajea sentitzen dut. Lakes beltza bi Ainoa, filmaren estrenaldia jaialdi bat izan zen bere baitan. Zinemaldiko estrenaldi jendetsuena izan zen, 3.000 lagun elkartu baitziren lantaldea babestera. Gazte bat, droga zitzen da, atrakoak, ikete terrorista bat, Broken Brothers Brass Band taldea musika jartzen, adin guztietako jendea ilaran belodromora sartzeko prest, bogaren garagardo berezia. 160 gonbidatu Euskal Herriko, Kubako, Palestinako eta Marsellako jendea. Musika gehiago txalo zaparradak eta dantza asko. Javier Salutregiri omenaldia, aldarrikapen ugari eta amaitzeko Jon Maiaren bertsoak. Gazte bat, droga zitzen da, atrakoak, ikete terrorista bat, denak, paperetan daude, Bigarren atal honetan, Ainoa da protagonista. Ahotsa Maria Cruixankek jarri dio, eta elkarrizketa egingo diogu gaurkoan. Badakizue zer esango digun, ezta? Ba hori, kriston astelena duela. Zinemaldia zenek ezaden. Guzturriolako naiz gunetik joan gara eta zinema kursaletik joan da orain, musikak hartuko du eraikina Patti Smithek irekiko du ostiraleka Donostiako kursaleko denboraldi berria eta.
Iraiaren 28an hasi eta 2023ko urtarrilaren 13 arte luzatuko da Donostiako kursaleko egitarau berria. Bertan, nazioarteko sona eta ibilbide luzedun artistak topatuko ditugu. Patti Smith eta Mitsuko Uchida izango dira hurrenez hurren denboraldia ireki eta itxiko duten artistak. Etxeko ez gozatzeko aukera ere izango dugu. Erregegunean Benito Lertxundik kontzertu eskainiko du, eta azaroaren 26an Gontzal Bendibilak Azia ikuskizuna ekarriko du kursaleko estenatokira. Besteak beste. Love is the ring, the telephone. Love is an angel disguised as lust. Here in our bed until the Urruti dago erregeguna, gertuago ditugun ekitaldiei begira jarri beharko dugu. Larumatean bertsolari txapelketan nagusiko lehen saioaz disfrutatu genuen. Final aurrekoetarako sailkatzea lortu zuen zuzenean Alaia Martinek, 728 puntu bilduta. Atzoko Arrasateko saio aldiz, Joanes Ilarregik irabazi zuen. Saioa Alkaiza izan zuen atzetik, 5 puntutxo gutxiagorekin. Iruñan izango da final handia, abenduaren 18an. Maialen Lujanbiok irabazi zuen 2017ko txapelketa, beraz, ea urten zer gertatzen den. Akaso hortan bertsolaritza ona da adibidetzat. Beti ez du goitik bera egiten transmisioaren trentzak. Guk beti gora ikasi dugu ta zabaldu muga ertzak. Lengoekin ta gaurkoengandik txapelau gerokoentzat. Lengoekin ta gaurkoengandik txapelau gerokoentzat. Kulturaldetik hilabete indartsuak datoz beraz. Pixkanakak egin beharko diogu denboraldiari, energiari gabe iritsiko gara bestela urte amaierara. Horregatik goxo-goxo hasiko dugu astelena hasteko, esan bezala zorion mezuak bidaliko dizkigu Mikel Gurrea eta Maria Kruxanki eta noski Euskal Zinema ordezkatzen duten guztiei ere. Eta lasai deskantsatzeko, kontakizun erotikoen tarteari hasiera emango diogu. Kaixomaitia.eus webgunarekin elkarlanean kontakizun erotiko batzuei ahotsa jarri diogu. Firfiran izena jarri diogu tarte honi, goxo, xuxurlatu zariko baigara. Eta lehenengo kontakizuna Irati Goikotxeak idatzitako inspirazio baza izango da. Gozatzeko prest? Ni urduri nago, Iraiak 26 ditu gaur, eta astelena da, astelena askorentzat. Ongietorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin lotxarik ez duen eta oraindik bigarren kafearen dantza ez dakien, Goreti Oreja Michelena, arratsaldeon! Arratsaldeon! Zer da horpegi hori, Goiuri ezei zarandi, arratsaldeon! Arratsaldeon! Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbideka hor bigarren kafeak 417 du, arratsaldeak 4:17, Iraiak 26. Gu hemen 3. Hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko. Ongietorri guztioi, bigarren kafera. Kaferik gabeko bigarren kafera. Ze hori ere kontatu behar dizugu.
botas, jerseys abrochados, bufandas y colchas, ventanas cerradas, cristales con vaho, charcos y gotas, balcones mojados. Leña recogida, chocolate caliente, me gusta la gente que ni engaña ni miente. Izaro enteratzen badago, Juri ze izar handiak ez dakile, invierno a la vistako txaloak ze konpasaren puntuan bukatzen diren. Hor... Ez da egize pasako den. Barkatu. Invierno a la vista. Invierno a la vista. Invierno a la vista. Invierno a la vista. Ba, maite duten tarteari heldu beharko diogu. Zu hasiko zara, Juri, ni hasiko naiz. Botazuk. Nik, nahiko maite dut simplea daukat. Maite dut aspaldi ikusi gabeko lagunak ikustea. Eta, atzo Madrilera ezkondutako lagun bat etorri zen bisitan. Atzo ezagutu genuen bere bigarren alaba. Atzo baiezatu genuen bere lehen alaba ere ondo dagoela. Ze, jaiotzean gauzak ez ziren hain ondo egon. Eta atzoekin nuen Sara txikia bibesotako aur eder bat besotan bere amak nahiari jaten ematen zion bitartean, eta Sarari gosea jarri zitzaion bitartean, ze gosea pizu zitzaionean ere besotan jaetzegoen hain goxo, eta orduan aita txokartu, eta jaten eman zioten, baina maite dut, lagunekin elkartu, eta batez ere espaldi ikusi gabeko eta horrun bizi direnekin, elkartzea eta atzo gertatu zen, eta home txikiekin egun pasako planoiek egitea ere, gauza ederra da, eta laxi izan zen. Ven, corra mi paraguas, ven, corra que a por aguas, ven, corra para Araguas. Eta zein da zure maite dutago, Juri? Nik maite dut, zure herrian bertan, ohitura berriak deskuberritzea. Gertatu zitzaidan atzo igandea zen, eta, bazkaria eduki nuen, hori ne maite dut, igandetan bazkaltzera joatea nora baitea. Eta, normalen enaiz egoten, ordu zehatz batean, Tolosako puntu zehatz horretan, baina atzo, han egotea tokatu zitzaidan, eta ikusi nuen nola, batean, ohitura berri bat deskubritu nuen, hau da, izango ziren arratsaldeko 5 inguru. Eta ni negoen, adineko jendearentzat dagoen egoitza baten aurrean. Eta, han inguruan taberna bat dagoelako, eta nian nengo, baina ikusi nun, igandeetan, arratsaldeko 5etan, gurpildun aulkietan dauden egoiliar guztiak ateratzen dituztela paseatzera. Eta horren ikusi nituen, denak paseatzen, denak 5etan, batzuk kafea hartzera gu onden tabernara gerturatu ziren, beste batzuei senitartekoek liburuak irakurtzen zizkieten, baina oso politia iruditu zitzaidan, ze burura etorri zitzaidan eskola, arratsaldetako irudi hori ez, arratsaldeko 5etan, ume guztiak klasetik korrikan olateratzen diren, eta askotan, gurasoak, aitona monak edo zaintzaileak egoten diren beraien zain, berdina izan zen, baina igande batean, arratsaldeko 5etan, ze bapatean agertu zirenan, ateak iriki zituzten, eta handik atera ziren, gurpildun aulkietan dauden egoiliar guztiak, eta neurri batean politia iruditu ziren. Ze hona? Zer egiten du egoaizeak nekatzen denean? Zer egiten du ordulariak ordu laurdenean? Zer egiten du pazientziak zai dagoenean? Zer egiten du gorpuak? Kajan daramatenean. Zer egiten du sagar ondoak gerezi denboran? Zer egiten du txano gorritxok tartaloren koban? Zer egiten du ilun nabarrak azken arnaz goran?
zer egiten du ametsak loa zordi ezaiodan. Popatik bandek atera du bere diskoa, kantu hau zuzenean entzuteko aukera izan nuen Donostiako Tabakaleran orkestu zutenean euren proiektua, eta hemen Ekaitzi edo Xabierri edo ez da egin nori esanen bada letra bat oso politia, eta nuen oso ondo gogoratzen, eta bai, ze egiten duen astearteak asteazkenetan edo horrelako zerbait, eta gertu da diskoa gaur bertan, eta elkarbanotan igenoen zuekin, baina noski maite dut gehiago badauzkagu, ze Goretik ere bere maite dut ekarri du, baietz Goreti. Bai, eta gainera gaurkoan, izugarrizko txapa sartuko izu. Bai, oso ondo, bida Popatik entzuten jarraituko dugu azpitik, oso ondo, daukagu. Nik maite dut hizkuntza bat baino gehiago jakitea. Eta honen arira, aipatu nahi nuen, gaur hizkuntzen Europako nazioarteko eguna dela. Eta Europako Kontseiluak Europar Batasunaren babesarekin 2001ko abenduaren 6an aldarrikatu zuen egun hau. Zer egiten du etorkizunak usoen garan. Hizkuntza aniztasuna ulermen zabalago bat eskuratzeko tresna izateaz gain, gure kontinentaren ondare kultura aberatsaren funtsezko elementu da. Horregatik, eleaniztasuna eta hizkuntzen ikaskuntza sustatzeko asmoz, Europako Kontseiluko kide diren 26 estatuek 700.000 Europar animatu nahi dituzte beste hizkuntza bat ikastera. Adina edozein dela ere, eskola, zen eskolaz kanpo. Zer egiten du ibaiak urik ez dakarrenetan. Bueno, edozein kasutan Goreti badago hor webgune ofizial bat, bertan jendea sartu daiteke ez, eta jolasak eta tailerrak eta bestelakoak topa ditzake, niri gauzatetzei garbi geratzen. Dagoeneko poliglota zaretenak ikasi behar dituzue hizkuntza gehiago edo konbalidatzen dizue titulua. Zuere bazara? Zirikatzeko zen. Ez dakit ez ere esan. Beti dago hizkuntzaren bat ikasteko, ez? Zein da ikasi nahi duzuen urrengo hizkuntza? Wow. Edo zein da, bapatean horrela, ez dakit, neuronalki eta Bluetooth bitartez zuen buruan txertatzea posible litzate balitz, txertatzea nahiko zenuketen hizkuntza. Nik nahiko garbi daukat eta izango litzateke zeinu hizkuntza. Oso interesgarria iruditzen zait. Zeinu hizkuntzarekin pasatzen da gauza bat, hain zuzen ere, hizkuntzan izasunaren inguruan ari garela, hizkuntza bakar bat ez dela, hor ere, herrialde bakoitzak, hizkuntza bakoitzak bere izeinuak dituela, ez, eta zeinu hizkuntzak kasi behar dira. Nik horrela magia balitz ezala, horrela esaten badidazu bihar esnatu eta hizkuntza hau jakingo duzu, edo menderatuko duzu, arabiera, zalantzari gabe. Ze, bezakit ez, gustatuko litzaidak frantsesa hobeto hitz egitea, edo gehiago jakitea, edo italiera, baino horiek iruditzen zaizkit nahiko eskura daudela. Baino arabiera gustatuko litzaiake pila bat. Gainera nire etxeazpiko dendan, arategia, fruta denda, bertan batzutan ikusten ditutez, pia nahiak arabiera hitz egiten, eta batzutan egiten zait hizkuntza oso gogorra, sarretuta egongo balia bezala, eta bapatean parrez hasten dira. Zer dut pentsatzen dut, jakingo banu, elitzaidak irudituko aserre daudela. Badu hauskeran eta guturaltasun hortan, eta oso... Orduan, gustatuko litzaidak jakitea. Baina gehien bat, gitortu hori dizuet, konbertsazioak kotilatzeko. Ez nik hitz egiteko, baizik eta entzuteko. Zure txazpiko aratiko Abdul Fatah, bentsi izenarekin, zalantza daukat beti. Abdul Fatah dara, ez da? Bai. Zure mintza lagun izan diteke. Egia da. Oso jatorra da. Bai. Nik Xukram esaten didanean esaten dit ez horregatik, baina ez dut oraindik harrapatzen hitza bera, nola den erantzuna. Baina bai, pixketik hasi behar dugu. Galdetuko diogu. Nik, kapritxoz, farsia ikasiko nuke. Persiera edo ikasiko nuke. Baina horrela, txertatuko balidate. Bai. Esan, gauzat eta beste, bai, interesgarria egin zait beti, batez ere Iranen hitz egiten da, eta bertako kultura, bertako ia dena. Beraz, hori, praktikoago egingo litzaizkidake beste batzuk. Galdetu Iker Laurobari, dauzka horrela esalditxo batzu. Bai, eta Fariba seikani. Bai, baina... Esaldi asko dauzka ez? Noski, baina Faribak badaki, baina
Iker Laurobak horrela esalditxo batzuk erakutsiko dizkizu. Ba, galdetuko diot. Aizue, arratsaldeko 4:28 minutu. Hasi barko dugu gauza serioetan bigarren kafean, naiz irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian bigarren kafea. Zinemaldiari buruz hitz egin behar dugu, ez dakizuela, ze kanturekin abiatuko dugun tarteo. Bai, badakigu. Eta gorentzulek badakite dagoeneko. You got the cinema. Bai, nere iraileko kruxa izan da, kantu hau. Wow! I'm not getting over it. Gainera oso ondo datorkigu, zeren eta, agian entzulek ez dute abestia ezagutzen, abesti hau zinema da, Harry Stylesek abesten du, eta Harry Stylesek zinemaldian aurkeztu zuen Don't Worry Darling pelikula. You're getting yourself well to me. Eta zinemaldia hitz egiteko noski, dagoeneko arratsaleko 4:00 direnean batzuk jakingo dituzuen, hori izan diren sarituak, asteburuak emandu hortarako, baina sail asko dira, sari asko, gauak lehenengo errepasotxo bat egingo dugu. Ondoren egingo dugu atzera begirako bat, aurreko astean kontatu zizkiguten hainbat eta hainbat gauza berriz entzuteko, eta Laister Maria Kruxankekin izango gara, ostiraleko Belodromoko festa hitz egiteko, gerorago Mikel Gurrearekin ere ariko gara, bera izan delako, Euskal Zinemari dagokionez ziurrenik, zuzendari eta pelikula sarituena Surorekin, baina esan da bezala, sari asko daude goreti, eta, jendeari errepasotxo bat egingo diogu, behintzat koka daitezen, ezta? Bai, sari pila bat banatu dituzte, eta, ofizialak behintzat aipatuko ditugu gaurkoan. Batetik, Filmonenaren urrezko maskorra Laura Moranen Los Reyes del Mundok jaso du. Bestetik, Paimaiaren sari berezia Marian Maciasen Runner. Zuzendaritza honenaren zilarrezko maskorrare entregatu zuten, Genki Kawamuraren 100 Flowers entzat, eta protagonistaren interpretazio honenaren zilarrezko maskorra Carla Quiles entzat izan zen. Taldeko interpretazio honenaren zilarrezko maskorra Renata Lerman el suplente erengatik. Eta argazkilaritza honenaren saria Manuel Abramovic porno melankoliaren gatik. Gidoi honena Don Jun-Soo eta Wan Chaori eskaini diete, hau omanen gatik, eta lehen aipatuenik Carla Quiles entzat izan dela protagonistaren interpretazio honenaren zilarrezko maskorra La Maternalen gatik, eta Paul Kircherrek ere Lelizeen gatik, hor exaeko bat egon da, eta biak izan dira sarituak bai. Baina lehen ere aipatu dizuegun bezala, sari gehiago ere izan dira. Etxetik gertuagoko diren sariak, edota gugandik gertuago sentitzen ditugun sortzaileek jaso dituztenak. Esaterako Goiuri Maria Elortzak jaso duena, eta hemen Goiuri diot, zu asko poztuko zinen, oso gustoko izan zenuelako, A las flores y a las mujeres canto película. A las flores ez? A los libros, barkatu. Baina a las flores y a las mujeres canto ederra da, ere. Beste gauza digusten nintzen. Bai, irabazi du Gazteriaren TCM saria jaso zuen, eta Irizar, Euskal Zinemaren Irizar sarietan aipamen
berezia jaso zuen. Nau harritzen badakizue asko gustatu zitzaidan, liburuak asko gustatzen zaizkit, eta beraz, hau dokumental bat zen, bertan Maria Elortzak lau emakume hartu, eta lau emakume hauek literaturarekin izan duten harremana kontatzen zen. Kultura emakumeok salbatuko dugu eta literatura zer esan. Ez dugu zalantzarik. Maria Elortzak hause kontatu zigun joan den astean, astearen amaiera aldera, bera ostegunen izan genuen gurekin, nire memoriak utxe egiten ezpadit, eta hause kontatzen zigun. Ordu asko pasa ditut irudiak ikusten, baina gero irudi batzuk besteekin probatzen, ez? Eta nolako talka edo nolako elkarrizketa sortzen zuten ikusten. Metodologia izan zen lehenengo elkarrizketak grabatzea, eta gero egitura horrekin beste leku batzuetara joaten saiatzea, ez? Bai nik filmatzen dituen irudien bitartez, ez? Rodaje batzuk egin ditudalako espreski pertsonaiek kontatutako istorioak edo paisaiak edo elementuak bilatzeko, eta baita artxibo irudien bitartez, berrikusi ditut nire film kutxun asko, ze askotan protagonistek euren literatur pasarte kutxunei buruz hitz egiten zidatenean, niri pelikula asko zetozkidan buruan, eta orduan pelikula asko berrikusi ditut, eta hori oso atsegina izan da, eta bestalde artxiboetara jo dut gauza askoren bila, ez? Adibidez, pasarte baterako nahi nituen erleen irudiak, hor ikusi ditut irudi antropologikoak, erleen lanketari buruz, edo ez dakit bideo zientifikoak, artxiboko irudizarrak, filmaketa domestikoak, denetik. Eta ordu asko izan dira hori biltzen eta hori lantzen, gero. Hortxe Maria Elortzak kontatu ziguna. Oso polita. Esan zuen film hau egiteko, film ugari ikusi zituela eta niri burura etorri zitzaidan François Saganen esaldia berak esaten zuen, bera idazle frantsesa izan zen, eta berak esaten zuen bere bizitzan eduki duen edo edukiko zuen damu bakarra izango zela ezin zituela munduko liburu guztiak irakurri. Eta Mariak esan zuen, pelikula asko ikusi behar izan zituela pelikula hau egiteko, baina ziur nago pentsatzen duela zepena ezin ditudala munduko pelikula guztiak ikusi pelikula hau egiteko. Maria Elortza euskal zinemaren ordezkari berri horietakoa da, dokumental giroan aritu da zinemaldian, eta dokumental giroan jarraituko dugu Maria Elortzaren oso laguna den beste batekin, ze Lur Olaizola eta Maria Elortza lagunak dira, elkar ezaguten dute asko, egia da euskal zinemagintzan uste dudala, nahiko benetazko rollo ona badagoela, eta Lur Olaizolarekin aritu ginen 3. kuadernoaren inguruan, Joyesen inguruko, osnarketa partikular konkretu bat, eta uste dut hor balioan ere jartzen zuela, ez? Nola Joyes mitotik eta pixer gatazkaren onditasun edo belizismotik aratago, nola kokazitekeen dokumental batean, eta laburrean Lurrek hause kontatu zigun. Neri iruditzen zaita askotan, gauza senzioenek eramaten zaituztela gauza komplexuenetara. Eta zinearen kasuan gainera, behin eta berriro esaten detez, baina niretzako hitza oso garrantzitsua da, azkenean hitz berdin baten bitartez, ikusle bakoitzak bere buruan eduki dezake irudi ezberdin bat. Orduan nire ustez hitzak zinean funtzionatzen du imaginazioa aktibatzeko elementu bat bezala, ez? Eta horregatik iruditzen zait kasu honetan pelikulak lortzen duela, Iñigo komentatzen duzu bezala, sinpletasun batetik konplexutasun batera eramatea. Nice.
Bueno, ze hona den gartxotun zainen gauren ean hor naizen kantu hori ere esan behar dugu, asteazkenan izango da gurekin. Bueno, hortengo nobea den artean, badauzkagulako batetik Goreti aurreko astean orkestu genizuen, aste hartetan Julen Goikutxe izango da gurekin, hortxe izango da, asteazkenetan gartxotun zaine bera, eta poliki-poliki joango gara gure sekretutxo eta nobedade guztiak aipatzen, eta zuekin elkar banatzen, baina telefonaren bestaldean dugu, zinemaldiaren protagonistetaz, euskal zinemari buruz ari garen honetan, protagonista izan den eta kaso oraindik astelena eta ajeak iraungo dion pertsona bat. Maria Kruxan, arratsaldeon eta ongi etorri, bigarren kafera. Barkatuko idazu, baina ez dizugu entzuten, zer egiten ari naiz ni gaizki, eman segundutxo bat. Urruti dago, nik uste dut belodromoan giltzapetuta geratu dela Maria. Bai, eta ez dugu entzuten. Segituan konponduko dugu hori, baina bien bitartean, protagonista gehiago entzuten jarraituko dugu, eta ari ginen dokumental girotik, ari ginen... Dokumental asko aurten. Bai, eta, dokumental horien artean gai batzuk errepikatu egin direnek, eta naiz eta errepikatu, oso ikuspegi ezberdinak eskaini dituztenak, eta hoi izan zen Arantza Santestebanekin, 1918 gauren inguruan izan genuen, konbertsazioaren ardatza edo. Baina, bai, pentsatzen nuen, ez zuela ezakit arreta gehiegi eskuratuko, edo ez dakit, inkluso neurri batean, piskat igual jende batek beste alde batera, behiratuko zuela, eta, azkenean bai pelikularen kontatzeko modua, pelikularen forma, agian ez da ohikoena den forma, ez? Eta horregatik esaten, jende asko esango du, hau hemen dago, baina importantea beste gauza batzu dira, edo benetan pelikula beste gauza batzu dira. Ez dakit, alako reservak banituen, baina igual bazuen hortik, ez? Pixka bat nolabait... Nola boikoteatzen dugun gure burua, autosaboteatzen dugu gure burua, baina... Oida, bai. Ea, orain lortzen dugun, Maria Kruxankikin hitz egiten. Maria, arratsaldeon? Arratsaldeon, bai. Orain bai, orain zoragarri entzuten zaitugu. Esaten genuen lehen, akaso, kuk bota dugu astelena eta ajea zuk ote zenuen edo lantaldeak ote zuen, Black Beltza bi Ainoaren lantaldeak, baina garbi geratzen ari da, akaso ajea eta astelena guk ere badugula. Baliteke. Edozin kasutan, zer modu zaudete, nolako izan zen ostiraleko belodromoko festa erraldoi hori, Maria? Sekulakoa, imaginatzen duzue. Guk ez genuen espero ezer, ez? Estrenaldia, ez dakit, mundial izango zela, baina ez dinuna espero da jendearen jarrera, ez? Jendearen, ez dakit, energia hori, berotasun hori, indar hori, ez genuen espero hori, eta oso poliki izan zen, oso jendeazton, ez dakit, bihotzez dan amaten, bihotzez abesten, zutik, dantzan, ez dakit, dana oso poliki izan zen. Eta guetako, estrenaldia, olako estrenaldi bat 3.000 pertsonekin, eta danak hor goian, gure esaldiazan belodromoa sutan dago, eta holaxe izan zen, bai. Ari gara hitz egiten festaz eta giroa, ze horzatik asko izan zuen, baina ezin dugu ahaztu, filmaren estreinua izan zela, milaka pertsona zirela bertan, sarrerak agortuta, ikaragarrizko ikusmina, eta ze feedback jaso duzu, ez? Zuk ere, pentsatzen dut, Maria, hala esan zenuten, lehenengo aldiz ikusteko aukera izan zenutela, ze, inork lantaldean, montatzaileetatik eta zuzendaritik aratago, ez zuen lehenago pelikula osorik ikusteko aukera izan, ez da? Ez, hoxe, eta orduan danak geunden, kriston espektazioekin aber ze atatzen dan. Eta gixe zan, gutano gelditu ginen, oso gustora, oso posek, oso potente, dago Black Beltza Ainoa, oso. Eta indar pilarekin. Orduan, feedbacka oso nahi izan da, lantalde artean oso gustura gelditu gara, ez, emaitzarekin, eta gero kanpoti jaso dugun, ez, feedbacka, ez, jende dago gogoekin berriz ikusteko, ze gero ere Ferminek sartzen du informazio pila bat oso interesgarri dana, eta jendeak nahi du dana ikusi, eta hau berriz ikusi behar da, orduan, Ainoa da zerbait berriz ikusteko, ez, eta Jonek esan zuen bezala hor, egon zian 3.000 pertsona horiek guztiak, berriro, ez, irailako 30 zinetara, berriz ikusteko, edo lagunekin ez, berriro zinetara, bertan Ainoari, indar hori, ez, eta laguntza hori emateko, zinetan egoteko.
Maria, esan daiteke, akaso, ez da egit, bigarren hezkuntzako edo batxiergoko historia irakasle batek baino gehiagok pentsatuko duela. Pelikula hobera mamardu nik ikastetxera, ze gure herriaren garai bat ulertzeko ere ezinbesteko pelikula bihurtu daiteke, eta kontatzen du dena, modu, ez da egit, oso ikusterrexean eta narrazio zinematografikora egokituta, ez da? Bai. Berez oso interesgarria da, bai, egia esan, gaina, jende asko kaien ez da kokatuta ez garai horretan, edo historiaren zati hori pixkat beste ikuspuntu batetik ikusteko oso interesgarria da. Ez baita Euskal Herrikoa, baizik eta mundu, estatu ezberdinetako lekuko historiare jakitzeko oso interesgarria da jakitzea, ikustea, ze oso aberazgarria da, bai. Maria, zinemaldiak eman aldizu gozatzeko zuen promoziotik eta entrebizetatik aratago gauzak ikusteko, edo Blakiz Beltza Ainoari erabat lotuta aritu zara, ze noski, Ainoari ahotsa jarrita, ikusten genuen etengabe kazetariek Fermin harrapatu nahi zutela eta zu harrapatu nahi zintuztela, eta pentsatzen dut lan askoko egunak eta garaiak ere izan direla hauek, ezta? Bai, horrela pixkat... Bai, azkenean promozionatzeko edo jendeak nahi du jakin zer da Ainoa, ez? Eta orduan hoixe zaude elkarrizketetan alde batetik bestea, baina ongi, politia. Eta amaitzeko, eta giroari dagokionez, eta Belodromoan bizi izan zenuten horri dagokionez, ostiral goizean naiz gunean edikusi genuen, hainbat aktore bertan pilatu zinaten, prentxaurreko hori aurrera eramateko, ze giro ikusten zen bertan, ze energia, pentsatzen dut, gauean horrek estanda egingo zuela eta horrelako lantalde zoragarriarekin, pelikularen ajea oso gozoa izango zela, ezta? Bai, egia esan, bai. Gaina Ferminek beti lortzen du talde giro hori, ez? Talde giro hori ez bakarrik aktoren artean, baizik eta ekipo osoen artean, ez? Hautsa jarri duguno, baina ere animatzaileak, danak, alde teknikoa ere, bai. Orduan ere, Bazkarian, Belodromoan, ostean, lortzen dut danak izatea, pina handi bat, eta orduan oso giro politia sortzen da. Maria, ez izugu denbora gehiagirik lapurtuko, ez dakit goretik edo goiurik beste galderarik egin nahi ote dizuten, baina zinegin diogu minutu gutxitan libratuko genuela, topera da bilen Maria, beraz... Utz dezagun, guk jarraituko dugu musikarekin gozatzen. Maria Cruixan, mila esker, etorriko da zinetako estreinu hori laizter, izango dugu aukera gehiago zuekin hitz egiteko, eta izango duzu zuek ere, feedback gehiago, pelikularen inguruan gehiago gozatzeko aukera, beraz, mila esker eta dariola, kakapila pelikulari eta arrakasta mordoa. Mila esker. Izan ondo, aio. Aio. Bro, naitzen milizua. Bro, tilfrazirtalos, no. Bro, taket muizufer. Bro, mref nizulas. Anit du tamallet. Iles dauna. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eskapatu zaitu Radio Regime mendik eta honekin egingo du horrela noski. Baina zinemaldiari begira jarraituko dugu, errepaso leuna egiten eta ipatu dugu, ez, dokumentalak ematen zutela eta, Arantza Santestebanekin ere gartzeletik edo gartzeleko esperientzetik egindako pelikula horren inguruan aritu ginen, baina gartzelari dagokionez eta torturari dagokionez ere hainbat lan egon dira zinemaldi honetan. Eta Ander Iriartek aurkeztu zigun horietako bat goiuri, oso bestelako pelikula zena, aipatu genuen Arantzarekin, Anderrekin, modu askotara begira dakioke gartzelera, edo handik, eta hauek oso bestelako bi filma izan ziren, ez? Karpeta urdinak aurkeztu zuen Austrialean okerez banago, jendartean, badakit alderdi politikoetako jende ugari gerturatu zela pelikula ikustera, gaia horrelakoa delako, eta dokumental giroan oso lan bereziaz Eusko Jaurlaritzak egindako txosten bat zinema bilakatu du, eta hori ez da erreza, txosten hori oso mardula zen, torturaren gaia jorratzen zuen, eta hori irudietara eramatea badakigu ez dela erreza izan. Hauxe kontatu zigun Ander Iriartek. Egia da, nik momentu horretan uste nuela informe hori kaleratzen zanean estanda handia gongo zala eta gauza asko pasatuko zirala.
Eta gero konturatu nintzen, zoritxarrez, zerbaiten hasierak izan behar zuena, bazidu diela Eusko Gobernuarentzat amaiera zela. Informe hori egitea zala muina eta azkena. Eta uste dut, bai, badaude erreparaziorako lege batzuk eta, baina oso urruti gaudela oraindikan behar den gizarteak behar duena hau superatzeko. Eta frustrazio horrekin enuen asko tardatu pentsatzen, agian hor filme bat egin behar genuela guzti hori azaleratzeko. Eta hori ez da erresa izan aspektu askotan, ez bisualki nola egin, ez formalki nola egin, eta ez da ere nola finantziatzen noski. Zenbatetan gertatu ote zaigun hori, berak esaten zuen txostena irakurri zuenean pentsatu zuela kaleak sutan egongo zirela eta jendeak, zagit segulako manifestazioak edo horrelakoak egongo zirela eta ez zela gertatu. Esaldi hori esan zuenean pentsatu nuen, nik askotan pentsatu izan dut horretan, ez? Enegarren emakumea hiltzen dutenean eta pentsatzen dut orain bai hauxe da azkenekoa eta hau izango da benetan suaraziko duena dena, baina ez da gertatzen. Eta oso interesgarri iruditu zitzaidan osnarketa hori. Bai, ze egia da guk errealitatearen alde bat ikusten dugula eta zaila egiten zaigula, baina uste dut, edonorkiren momenturen batean izan dugula eztabaida hori, ez? Errealitate hau ontzat ematen duen edo errealitate hau existitzen ez dela sinestarazi nahi dizuen edo horrelako jendearekin topo egiten duzu eta egia da, oraindik jende askorentzat badela gai bat hor pixkat nebulosa batean dagoena, ez da oso lurrera jetxigabekoa. Eta zoritxarrez, akaso horrela jarrituko duena? Bai, horregatik berak esaten zuen, ez? Karpeta ordinak film hontan oso garrantzitsua zela ez zentratzea pelikula osoa pertsona batengan, ez? Esaten zuen hortxe badauzkagu Nunda Mikel edo Arantzaren Batzireun da 18 gau, baino berak esaten zuen esken niri beldurra ematen dit egiten badut pertsona baten relatoa, jendeak pentsatuko du, pertsona honi hau gertatu zitzaion edo hori berak esaten du hau gertatu zitzaiola, egia izan daiteke edo ez, ze pertsona bakarraren kontakizuna da, baino berak esaten zuen, ez? Nik tortura guztiak salatu nahi zituela eta asko zirela eta torturen gaia jorratu nahi zuela orokorrean eta ez pertsona bakarraren historia kontatu. Hori ere garrantzitsua da. Dokumental girotik fikziora ere salto egingo dugu, benetan gustoko izan genuen eta egia da, sari erreparatuz, sariri jaso ez duen beste lan bat ere izan genuen gurean izpide, baino gehiago izan genituen, noski, sariak gutxi dira, hainbat lan saritzeko, baina, gelditasuna ekaitzan edo La quietud en la tormenta izenarekin ez estrenatu den pelikula hori ere izan genuen gurean, aztergai, bere gidoilaria, bere zuzendaria eta bere protagonizetako bat izan genituen, baina Alberto Gaztesi kontatu zigun hause. Oso gutxi, atzo nebilen hori milak errepasatzen eta otsaian, oendik, zegoen ez da gidoia bukatuta, ez da finantziazioa, ez da ezer, baina nahi genuen hori, abentura espiritua aurreraino eraman, finantziazioa bukatu, pelikula errodatu, berridatzi gauzak altzien moduan, bildurri gabe, rodajearen erdi arte, montatu eta la letxeia izango zen, saiatzea aurtengo zinemaldiara iristea, ez? Eta horretarako, egiten dezuela urteak daramatzazun taldeakin, eta familia dan taldeakin, o ez bateatzen. Eta horrein genuen. Nik esango nuke, konfiantza puntu hori, iaia familia, puntu hori daukaguna garrantzitsua zela ondo lan egiteko, baina aparte erokeria puntu bat ere behar zen, eta hortaz sobratuta gaude, así que, bai. Bastante erotu dago. Bai. Euri asko egiten du, gelditasuna ekaitzean filmean, eta euri gutxi, zoritxarrez suron, suak, jartzen du, agerian, filma osoan ordantzan dabilen gatazka mordoa. Mikel Gurreak sari ugari jaso ditu aste buru honetan, dagoeneko entrevistatu genuenean bagenekien Euskal Gidoilarien saria jasota bazuela, eta hortik aurrera aste buruan zehar erori dira, edo iritsi dira beste bisari eta haze bisari goiuri, ze batak nazioarteko kritikaren edo epaimaien onarpena ematen dio, besteak berriz Euskal Zinemaren aitortza. Ez dira makalak ez bata ez da ez bestea. Honi izena jarri beharko genioke.
pelikula batek jasotzea Euskal Zinemaren Irizar saria, nazioarteko kritikarien Fipreski saria eta Euskal Gidoigileen elkartaren saria, ez dakit, horri jarri bertzaio. Aipatu genuen behin, ez? Oscar, Emmy, Tony eta Grammyak jasotzen zituenak egotak zirela, honek ere izena duki beharko luke. Izen hori zein den laizter jakingo dugu, edo ez diegu galdetuko. 3 biderzari da. Gaur eurea egin du. Gaur eurea egin du. Gaur eurea egin du. Gaur eurea egin du. Bagoaz Zuritxera. Mikel Gurrea, Arratsaldeon. Arratsaldeon, zamo zaudete. Bueno, gu ondo, eta uste dut zu hobeto. Gu baino hobeto, edo bintzat oso ondo, ez da, seguruak eman duenarekin. Bai. Oso pozik nago, lantalde osoa ere oso pozik dago, azkenean, sariak esaten genuen, ez? Ematen bale medizkizute, jungo bera jasotzera, eta eman dizkigute, eta haiekin oso pozik gabe. Bueno, Zuritzen, zinemaldi bat aurretik, jaialdia bat aurretik, baina zinemaldiak Donostiakoak eman duen horri helduta, sari bat bakarrik ez, sari bat baino gehiago, ez dakit, pelikula gustatzen ari zela, kritika ona jasotzen ari zela, eta bazituela aukerakor borroka horietan aritzeko, akaso bazenekiten, baina ez dakit, 3 sari izan dira, oso epaimai eta giro ezberdinetatik jasotakoak, eta uste dut horrek pelikularen, ez dakit, osotasuna edo konplexutasuna ere txalotzen duela, ez? Bai, guk horrela ulertu nahi dugu. Azkenen, zuekin egon ginen azkeneko aldian jada Euskal Gidoigileen elkarteak emandako saria ordurako eskuratutak geneukan, baina astebukaerakoan bai Euskal Zinemaren Irizar saria jasotzea eta bestetik nazioarteko kritikaren Fipresi saria jasotzea, ez nolabait Euskal Herritikan nazioartetikan Euskal Herri da, ez? Guk interpretatu nahi dugu, hor pelikulak badaukala, ez? Harrera polit bat, bai hemen eta baian. Eta azkenean, horre laguntzen badio pelikulari irteten eta gehiago ikusia izan dadin, gu pospozik. Pelikulak Mikel ere baditu doa joiek, ez? Esaten genuen, historia konkretu bat eta historia universal bat era berean kontatzen dituela. Eta uste dut akaso hori dela ere, ez? Bere arrakastaren oinarrietako bat badela edozein jaialditan proiektatzeko moduko pelikula bat, baina etxean oso gertuko senti daiteken pelikula bat ere bai, ez? Bai, nik uste azkenen nis behintzat saiatzen naiz gauzak harik eta ez dakit nola esan, ez? Mikroa den hori, ez? Mikroa diote txikia dena, pelikularen lurraldea, tokia, pelikularen ezaugarriak, bereak propioak direnak hoiek lantzen, ze badaukat irudipena, hoiek koherenteak baldin badira, eta hoiek nolabait zintzoak baldin badira, ez? Hoiek edonon izan dezaketela oihartzuna. Azkenean, pertsonala dena unibertsala da. Mikel, ez dakit nola zinaten, lantaldeak nola jaso zenituzten berriak, sariak, zeinekin zinen momentuan, eta nola elkarbanatu edo ospatu duzuen, zinemaldiak, ez dakit, pelikulonen abia puntuari, eman dion, ez dakit, festarako arrazoi mordo hori, Bai, begira, Euskal Zinemaren Irizar saria jakin genuenean, eman zigutela, lantalde, Donostin gelitzen zen lantalde osoarekin nengoen, bazkari batetan, eta hortxe ospatu genuen. Eta aldiz gerora etorri izanean Fipresiaren berria, nire gurasoekin eta nire anaiarekin nengoen, beraz, famili geroan era bat, eta oso polita izan zen, ez egun berean nolabait, bi familiak ustartu alizatzea, ez, bi sariak ospatzeko, azkenean, nik sari banaketan hori esan nahi izan nuen, ez dakit lortu nuen, ez da, azkenean pelikulak
zuzendariak azaltzen ditugu, eta zuzendariak igotzen gara saria jasotzea, baina jende askok eta askok egiten ditu, ez? Eta baita ere jende asko eta asko dago pelikula horien sostenguaren atzetik, ez? Sostengu emozionala, sostengu pertsonala, eta horiek familia eta lagunak dira, orduan nolabait, guzti horiek, ez? Egun berean bizitzea posible izatea, oso berezia izan zen. Mikel, etorriko dira, jaialdi gehiago eta esan da bezala gaur zuritzen zara, okerrez panaiz bederatziak lorden gutxiagotan izango da Suroren proiektzioa bertan. Etorriko dira jaialdi bakartiagoak, etorriko dira momentuak kasu ezain onak, abia puntua hain izan da ona, zuzendariak ere preste egon beharko duela, ez? Akaso etorkizunean beti dena ez dela horrelako izango eta tokatuko dela kilometro asko egitea bakardadean eta pentsatzen lantaldetxoaren zatitxoren bat tarteka zurekin izango duzula, baina beti ezingo dela izan, ez? Donostian, familia eta inbeste jenderen babesean zinemaldi bat bizitzea, ez? Jakina, hori errepika ezina da Donostian bizi daguna, eta hori badakigu eta bagenekien horregatik saiatu gara baita ere orainaldian bizitzen, ez? Ez gerora orain iraganean bizitzen eta memoria egiten baizik, eta orainean ze oso kontziente ginean ni banintzan behintzat hori etzela errepikatuko lehenengo filmarekin eta horrela egotea, ezta? Orduan zuk esan bezala bai, ni orain zuritzen bakarrek nago, eta begiratu nahi diot, izango dituen alde positiboei, alde batetik gaur adibidez solasaldia izango dugu, filmaren proiektzioa eta gero, ez? Hori ez dugu bizi, ezta? Eta orduan oraingoz behintzat, eta ikusi baita ere beste herrialde batetan, ez? Suitzan kasu, jendeak nola hartzen duen, ze galderak sortzen dizkion pelikulak, ez? Eta hori ere baita hartu eman hori polita izango da. Ikusi dugu, sareetan, zorion mezuak iritsi zaizkizula, baino, zorion mezu ugari iritsi zaizkiola abildua Gurrea Mikel izeneko gizon bati, eta hemendik abiatu nahi dugu, hemendik mezua helarazi nahi dugu jendeari, abildua Gurrea Mikel ez dela Mikel Gurrea zinema zuzendaria, baizik eta neurozientzian aditua den pertsona estatuatuar bat, eta ikusi dut bere Twitterren, pixkat txoratuta da bilela, mezu asko iritsi zaizkiolako. Enekien hori, seguro neuron zirujano baldin bada, seguro zoriontzeko arrazoi gehiago daudela, baina tira. Ni oso sare sozialetan enaiz batere trebea eta jaioa, badauzkat, baina zuk esan bezala, hori enekien eta hori ez da nire luidea. Mikel Gurrea, minututxo batzuk nahi genituen egin zurekin, zoriontzeko, egia esan poza handia mantzion asteburuan Suroren arrakastaren berri izateak, eta arrakasta horrek jarrai dezala zuritzen eta egingo duzuen bide luzean, besarka da handi bat Euskal Herritik, eta tira, bueltan zarenean, izango dira arrazoiak beste kafe bate elkarrekin hartzeko. Bai, eskerrik asko, eta jakin gaur Bilboko Azkuna Zentroan zinemaldia ibiltarian, Bilbon ematen den zinemaldia zikloan, gaur Surok irekitzen duela, zabaltzen duela zikloa Azkuna Zentroan, atxaldian. Beraz, arrakasta etxean eta etxetik urrun. Besarka da, Mikel. Eskerrik asko, besarka zuentzako bere. Eta etzaituztegu gehiago zain edukiko, aurtengo berrikuntzak gehiago ere kontatzeko. Ze arratsaldeko 5 pasatxo ditugu eta naiz irratiaren estudio zentraletara, gure redakziora egin behar dugu salto, Egoi Belategi lankidea gurtu eta azken ordukoa ezagutzeko. Egoi Belategi, arratsaldeon. Arratsaldeon ino, arratsaldeon ekipo, zer modu zaete? Ondo, hementxe, arrankatzen, iraila eta gustora eta gogoz, azken ordukoak zein diren jakiteko ere, Egoi. Badakizu, hemendik aurrera egunero arratsaldeko 5etan zuekin sartu irten egingo dugula, hain zuzen ere, azken ordukoen berri emateko, arratsaldeko 5 eta minutu bat ditugun honetan esango dugu, Espainiako Auzitegi Nazionalak Garikoitz Azpiazu absolbitu egin duela, etak Bilbon 2002an egindako ekintza batengatik Auzitegiak ez du onartu Gorka Martinez euskal presoak soilik polizietxean egindako deklarazioa, Martinezek torturak salatu zituen atxiloldiaren ostean. Etak 2002an Bilbon autobomba batekin egindako atentatutik absolbitu dute zehazki Garikoitz Azpiazu, Auzitegiak nabarmendu duenez, epaiketa ekitaldian aurkeztutako froga
ez da nahikoa izan. 18 orrialdeko epaian zigor arloko salak nabarmendu du, ahozko auzi saioan orkesteko froga ez dela nahikoa Azpiazuren errugabetasun presuntzia urratzeko. Bigarren ataleko magistratuek azaldu dutenez, akusatuak etaren ekintzan parte hartu izanaren froga zuzenik ez dagoenez, akusazioe Gorka Martinezek ertzaintzaren barkatu ez polizia, Guardia Zibilaren polizia etxean torturapean egindako deklarazioan oinarritzen dute euskal presoaren parte hartzea ustezko atentatu horretan, gertakari horiengatik jada zigortuta zegoen euskal presoak salatu zuen bezala. Auzitegiak azaldu du ezin duela polizia deklarazio hori Azpiazuren aurkako froga gisa onartu Martinezek ez zuelako epaiketan berretsi. Hori lotuta esango dugu baitere, auzi honek jarraipena izango da datozen egunetan, eta biharkoan pentsatzen dugula, albiste gehiago izango ditugula honen inguruan. Barkatuko gaituzu orintxe hartan sartu zaigulako sintonia. Aurrera eginez, Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoa 15 urtetan erabat euskalduntzea jarri dute helburu gisa kontseiluak, elak eta labek gaurkoan. Administrazio publikoa euskalduntzeko bidean kontseiluak eta bi sindikatuek atal eta hainbat neurri dituen proposamena onartu dute. Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio publikoaren euskalduntzea arautuko duen dekretuaren inguruko eztabaida abiatu berri denean, aipatu eragilek, elak, labek eta euskalgintzaren kontseiluak administrazio zerbitzu horiek euskalduntzea helburu duten oinarrezko proposamenak aurkeztu dituzte. Mitxel Lakuntza, ela sindikatuko idazkari nagusiak, Garbin Aranburuk, lab sindikatuko koordinatzaile orokorrak eta Paul Bilbaok kontseiluko idazkari nagusiak hartu dute parte aipatu agerraldian. 15 urtean, administrazioan, lanpostu guztietan euskarazko gutxieneko ezagutzeak bermatzea nahi dugu. Hori da bide bakarra, euskaldunon hizkuntza eskubideak berma daitezen. Euskaldunok zerbitzuak euskaraz jaso ditzagun. Paul Bilbaok dionez, administrazioaren euskalduntzea da euskaliztunon hizkuntza eskubideak bermatzeko modu bakarra baite langile publikoen ere. Bestalde, Bilduk lakoko gobernuak aurkeztutako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen zirriborroa izan du hizketagai gaurko honetan. Zirriborroaren puntu bakoitza eztabaidatzeko aurrerago aurkeztuko ditu emendakinak koalizio sobiranistak, baina eztabaida lasaia eta zorrotza eskatutu dagoeneko datozen 30 urteetan egongo den tresna estrategikoa delako aipatu legea. Aitzitik, hezkuntza komunitatea legearen parte izan behar dela esan du Peio Otxandianok, Bilduren programa arduradunak. Euskal hezkuntza sistema propio baten norabidean 3 herrialde hauetan egin behar den transizioa abiarazteko. Edo transizio hortan jauzi kualitatibo bat emateko eta fase berri bat irekitzeko. Beraz, lege honek ateak ireki behar ditu. Ateak ireki behar dizkio transizio bati herri honek datozen urteetan transizio bat egin dezan sistema propio baterantz. Eta ireki behar ditu ate guztiak. Eta arratsaldeko 5:05 ditugun honetan, Kuba ere badugu albiste sexu bereko pertsonen arteko ezkontzak baimentzen dituen familia kode berria onartu dutelako kubatarrek. Igande honetan egindako galdeketan, baiezkoak botoen 66,87 jaso ditu, sexu bereko pertsonen arteko ezkontzez gain esango dugu legedi berriak hainbat arlo ere erregulatu dituela, esaterako haurdunaldi solidarioa. Hauteskunde Kontseilu Nazionalaren datuen arabera, 6 milioi lagunek pasatxok erabili zuten boto emateko eskubidea atzokoan, baiezkoak kasik 4 milioi boto lortu zituen, guztira botoen 66, eta ezezkoak kasik 2 milioi boto lortu zituen 33, esango dugu Maria Ester hauteskunde kontseiluko zuzendariak baieztatu zituela emaitzak eta esan ere behin betikoak zirela botoen zenbaketa amaituta. Estos resultados fueron validados por el Consejo Electoral Nacional y muestran una tendencia irreversible. Baigandean bertan, telesurri egindako adierazpenetan, Mariela Castrok, CNXS-eko zuzendariak, kontsultaren izaera historikoa azpimarratu zuen Kubako herriak iraultzaren 60 urte baino gehiagotan hartutako kontzientzia sozialaren heldutasun mailaren evidentzia delakoaren arabera. Fidel Castroren alaba eta legearen sustatzaile nagusietakoa ere badenak kritikoei erantzun zien atzokoan galdeketaren bezperan. Pero yo me siento tan orgullosa
de que nuestro Partido Comunista ha jugado su papel de vanguardia ideológica y política en todo este trayecto para llegar a este momento. Dio Castrok, harro dagoela, Kubako alderdi komunistaz galdeketari bide eman izanagatik. Eta Italian amaituko dugu kolpe informatibo, badakizue, Giorgia Meloni, Fratelli d'Italia alderdi ultraeskuindarreko kidea izan dela Italiako hauteskundetako garaie. Euskal Herrian emakume ez ezaguna esan arren bide luzea du Italiako politika gintzan. Silvio Berlusconi lehen ministro zela esaterako gazteria ministro kargoa izan zuen. Xehetasun guzti hauen berri eman digu gaurkoan Otxandion bizi den eta gure lankide ere baden edo kolaboratzaile bentzat Alessandro Ruta italiarrak. Giorgia Meloni ez da batere aurpegi berri bat Italiako panorama politikoan, ez da nahiko gaztea da, Giorgia Meloni, erromakoa, oso erromakoa, horregaitik, txistetan bere ezizena da la statista della Garbatella da erromako oso popular bat, eta handik dator Giorgia Meloni iraganean izan da militante post-fascista, esango nuke, gogoratu behar dugu Italian konstituzioan argi eta garbi idatzitako dagoela partido fascistaren errepikapen bat egitea, beraz, ezin da, literalki, Partito Nazionale Fascista berri bat egiteko, baina bigarren mundu gerra ondoren, alderdi nolabait pseudo-fascista gertu dira. Arratsaldeko 5 eta 8 minutu, hause dena momentuz, informazioa ordu bete barru, arratsaldeko 7, 6, bueltan izango da, eta oraintxe, bigarren kaferekin uzten zaituztegu gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko Egoi Belategi, eta esan da bezala egunero arratsaldeko 5etan, konexio egingo dugu gure estudio zentralekin eta Naiz irratiko lankideekin azken ordua ezagutu ahal izateko. Orain, musikarentzat tarte bat gaur estreinatu den kantua eta 2 aste barru bere bakarkako lehen diskoa izango denaren